Bigarren urtez, ardo azoka antolatu duzu hemen Bilabonan, zenbat ardo ezberdin daude hemen dastatzeko? Bueno, 9 bodega desberdinetako ardoa daude, baina badago bodega bat, bere 3 ardokin etorriana, txuria, gorria eta beltzakin. Zera jendeak gehien eskatzen duena? Segun, lehengo urtean, hemen prioratotik etorri zen ardo bat izan zen, gehiena erantzana, beltza, gorputz handikoa, eta jende asko uste duzitzaiona, eta aurten ez dakigu. Egualilak bai asko agintzeu, beroak intxuria, da ja fresko xoite gunean beltza. Normalean, sagardo dastaketa izaten da, txakoli dastaketa izaten da, ardoarena gutxiago ikusten den gauza bada, hala ere jendea erakartzen duena da? Bai, lehengo urtean esperientzi nahiko polita izan genuen, da aurten berriz eitea erabaki dugu, eta bueno, hoi bakizu nola izatean, formula magikoekin horrek ez dauka, eta gauzak saiatu gabe ez dira borgateatzen. Aurten animatu dira etxe gehiago lehen urte baino? Ez, aurten etxe bat gutxigo etorria, eta izan da azken orduan prioratoko ardoak fallatu lako. Oaingoz guk antolakuntzan gauden jendean kopuruan araberako bodegak egartzeitu, eta ezin duguna da, gaudena baino lan handigoa hartu. Oraingoz nolako martxa dara mazokak? Da ondo, hoi eguerdi aldea astea martxa gehiena eta gero arratsalen azkeneko orduan, baina bueno, behintzat esperantza baukau. Aukera polita da, larun bat ezberdin da pasa eta tabernetan poteatu ordez hemen herriko plazan poteatzeko, ez? Bai, eta gero, oain gauden data elektoral hauetan, erreflexionatzeko, ardoa baino lagun hobeik ez da egoten, hemen ideia trukak eta politak egon daitezke, eta hortako ore ez aukera bat bada. Zapatea, ta sekretua ezin izan dut gorde isilpea. Asperenak salaturi, albokoak eskaturik, lasai gizona ez baita izan ametsa besterik. Ondoren isil